utziko du kargua eta asteburu honetan azken hitzaldia egin du Barakaldon. Kataluniako auziari buruz, Albak argi du, Kataluniako bide hori Euskal Herrira inportatzea ezinezkoa dela. Era berean, gogor kritikatu berri ditu Euskal Sozialistak, 145. artikuloa babesteagatik. Eta atzo jeltzalekin izan zuten bileraren ostean, bi alderdiek autogobernuaren inguruko sintonia ona dutela adierazi zuen Elkarrekin Podemosek. Nago Alba, Gabon. Gabon, bai. Eta ongi etorria gauzago gehiagora. Eskerrik asko. Ostegunero eta ostiralean, Carles Puigdemontek deklaratu beharko du auzitegi nazionalean. Eguerdian, Bruselan egindu agerraldia, esanez, ez zuela asilo politikoa eskatuko, baina bertan geratuko zela epaiketa justu egiten zio dela bermatu arte. Baina azken orduko informazioen arabera, Puigdemont, Kataluniara bidean da hegaldi batean. Zer iruditzen zaizu presidentearen estrategia jokabidea? Bueno, alde batetik, argi dagoena da Alderdi Popularraren estrategia eta Espainiako gobernuaren estrategia politikaren judizializazioarena izan dela eta errepresioarena, eta hori ezin duela bidea izan arazo politiko bat konpontzeko edo kudeatzeko demokrazia batean. Demokrazietan arazo politikoak politikoki eta demokratikoki konpondu behar dira, eztabaida politikoaren bitartez, eta hori izugarrizko porrota, porrot politikoa iruditzen zaigu. Zaigu, bestalde, Puigdemonten kudea eta nahiko mugituak izaten ari dira azken ordu hauek eta azken egun hauek, eta komplikatua da, zaila da pentsatzea zer egingo genuke bere situazioan edo momentuan. Hala ere, nire ustez, eskatu behar zaiona Puigdemoni gardentasuna da. Eta nire ustez, hiritarrek, Kataluniako hiritarrek, eta guztiok badaukagu eskubidea zer gertatuko den eta zer nolako aurrera pausoak emango dituen jakiteko. Bai bera, baita Kataluniako gobernuan aritzen ziren guztiak ere. Eta nire ustez ez dago bat ere argi zer gertatuko den, zer egingo duten, eta nola kudeatuko dituzten hurrengo orduak eta hurrengo egunak. Uka ezina da behintzat Puigdemontek guztiok ez ustean harrapatzeko daukan abilezia hori albanderea, baina zer da larriagoa, independentziaren alde bakarreko aldarrikapen hori, ala 145. artikuluaren aplikazioa? Nire ustez, larriena eztabaida falta da, eta gobernu bien kudeaketaren porrota esango nuke. Noski, oso larria da Espainiako gobernuak izaten ari den jarrera. Ez duelako bakarrik Kataluniako autogobernua erasotzen eta Kataluniako demokrazia kaltetzen, baizik eta estatu osoarena. Ondorioak estatu osoan pairatuko ditugu. Eta involuzio demokratiko bat izateko eta pairatzeko arriskuan gaude orain. Eta horren aurrean, nire ustez, sendo jokatu behar dugu eta horren aurka sendo jokatu behar dugu. Hala ere, ni ez nago ados eta Podemosen ez gaude ados deklarazioarekin, independentzia, alde bakarreko independentzia deklarazioarekin. Guri ustez, urriaren batean gertatu zena argi utzi zuen hiritarren nahia eta beharra beraien iritzia emateko, botua emateko eta beraien etorkizunaren araberako buruzko benetazko erabakia hartzeko, baino ez zuen bermena ikorik izan independentzia deklarazio hori justifikatzeko. Hala ere, arazorik larriena hemen, eztabaida politikorik, gobernu bien arteko eztabaida politikorik ez dela egonda, eta hortan Mariano Rajoy ardura handia dauka, ez du borondate politikorik izan eztabaida hori edukitzeko. Eta elkarrezketa eztabaida politiko horren faltan hauteskundeak dira konponbidea, izan ere gaur ezagutu dugun Generalitatearen barometroaren arabera hauteskundeak gaur egingo balira, emaitza egungoaren oso antzekoa izango litzateke berbera, eta gainera inkesta horren arabera independentzia zaleak 8 puntu gehiago dira, ia 149. Hauteskundeak Kataluniako erakundeak, instituzioak indartzeko aukera izan daitezke, baina noski ikusiko dugu zer nolako baldintzetan ematen diren hauteskunde horiek. Errepresio atmosfera batean ematen badira hauteskunde horiek, ez dute zer konponduko. Hala ere, nire ustez aukera bada gauzak normalizatzen hasteko eta bereziki Kataluniako erakundeak indartzeko. Baina oraindik goizegi da jakiteko zer nolako baldintzetan emango diren.
Ez zaizu 145. artikulua gustatzen, baina Albano Dante Fachín, Podemeko buruak adierazi du Pablo Iglesiasek Kataluniako Podem intervenitu egin duela, esku hartu duela, izan ere zure alderdiaren buruari ez zaio gustatu Podemek errepublika aitortu izana. Podemos estatu mailan baita Euskadin ere argi utzi du bere iritzia horri buruz, oraintxe esan dudana, gure ustez urriaren batean etzen berme nahikorik egon horrelako erabaki bat hartzeko, baino argi daukagu militanteen esku dagoela erabaki hori eta bereziki hurrengo hauteskunde hauei begira nola kudeatu behar dugun hori eta nola joan behar garen edo ez hauteskunde horietara. Eta hori da Pablo Iglesiasek egin duena, hori da Podemosen egin duguna, gure militantziari hitza eman, galdetu eta beraiek erabakiko dute zer gertatuko den, ez dago konparaziorik estatuan eta gobernuak duen jarrerarekin. Zehaztu behar duzue nora duan Podemos eta non kokatzen da Podemos. Izan ere, Espainiar ikuspuntutik alde batetik ditugu unionistak, konstituzionalistak, PP, PSOE, Ciudadanos, beste batetik ditugu abertzaleak, eta hor non kokatzen da alderdi moria. Izan ere, gaur, edabide batek zekarren ingestaren arabera, gaur, hauteskunde orokorrak egingo balira, Podemosek botoen herena galduko lituzke. Ez dirudi estrategia horrek gehiegi funtzionatzen dizuenik? Nik ez nuke estrategia eta proiektu hori elektoralki neurtuko. Nire ustez alde batetik, badago birzentralizazioaren arriskua eta involuzio demokratikoaren arriskua eta horren aurka jokatu behar dugu eta horretarako ez diogu botuei begira behar, baizik eta proiektuari eta hori nola kudeatzen dugun pentsatu behar dugu eta bestalde gure apostua argia da, guk estatu mailako alderdi bat gara eta estatua mantendu nahi dugu horrela, baina argi daukagu alde batetik, orain dugun estatu eredua ez duela gure hiritarren eta bereziki nazio gure nazio ezberdinen beharrak eta nahiak asetzen eta horregatik beste estatu mota bat eraikitzea proposatzen dugu non denok gustora gauden eta nazio ezberdin horiek errekonoziturik dauden. Baina azkenengo hitza hiritarrek izan behar dute, bai hemen, bai Katalunian hiritarrek erabaki beharko dute proiektu horrek beraien nahiak eta behar politikoak asetzen dituen, edo ez, eta azkenengo hitza beraiek izan behar dute, hor jarraitu nahi duten, edo ez. Eta Espainiari estatuari begirazken aldian ikusten ari garen korronte arriskutsu bati aipamena egin nahiko nioke. Ultraeskuinaren erasoen jomuga bilakatu da Podemos, hala esango nuke, eraso bat jasan zenuten Zaragozan, asteburu honetan Santanderren ere irudi oso desatseginak ikusi ditugu, kezkatuta egongo zarete. Bai, noski, eta hau alderdi popularraren jarrera eta diskurtsoaren ondorio da. Zuk eztabaidaren aurka balin bazaude eta egoera tentsionatu egiten badezu, polarizazio hori areagotzen badezu zure diskurtso eta jarrera politikoaren bitartez, ba hori da gertatzen dena, horiek dira ondorioak, kaleetan ikusten dela agresibidade hori eta polarizazio hori eta hori arduragabekeri hutsa da. Herrialde bat gobernatzen balin baduzu ezin duzu gorrotoa eta polarizazioa sustatu, kontrakoa egin behar duzu, politikoki kudeatu behar dituzu arazoak eta elkarrizketaran alde jokatu behar duzu. Nire ustez, alderdi popularra oso arduragabea izaten ari da arazo honen kudeaketan. Euskadin jartzen baldin badugu fokua oso gogor salatu duzu alderdi sozialistak, euskal sozialistek 145. artikuluaren ondoren izan duten jarrera isil hori, eta esan duzu balio gabetuta geratu direla Euskadin agintzeko eta autogobernua defendatzeko. Nola defendatuko duzu autogobernua bitartean Katalunian 145. artikuluaren aplikazioa defendatzen eta horren alde balin bazaude, ez dauka zentzurik. Katalunian gertatzen dela estatu osoan dauka eragina eta hemen izango du eragina ere. Alderdi popularraren jarrera hau, jarrera honen alde balin bazaude, gero nola ekidin egin duzu beste leku batzuetan hori ematen denean, eta gure ustez hori oso larria da. Momentu honetan
arduragabekeria da alderdi popularraren politiken eta kudeaketaren alde egotea. Eta orain hemen Euskadin badaukagu aukera, badaukagu espazio bat non autogobernuari buruz hitz egin dezakegun, izan daiteke itun bat gara iristea, eta badaukagu aukera aurrera pausoak emateko eta gure autogobernuan sakontzeko, autogobernu hori erramienta bezala erabiltzeko, gure eskubideak babesteko, baina bitartean olako politiken alde egiten baduzu beste leku batean edo estatu osoan zehar, ba zaila ikusten dugu kudeaketa hori. Autogobernuari buruz galdetu nahi dizut, izan ere atzo Andoni Ortuzarrekin bildu zineten Sabin Etxean, legebiltzarrean aurkeztu duzuen autogobernu proposamen horri buruz hitz egiteko. Bilera horretatik atera eta gero esan zenuten sintonia handia daukazuela, izan ere biek aldebikotasun eredu hori defendatzen duzue. Adostasun handiagoa duzue zuek jeltzalekin EAJak bere gobernu bazkidearekin, sozialistekin duena baino? Bueno, hori EAJak erantzun beharko luke, ala ere guk testua landu genuenean, idatzi genuenean, akordio zabalak lortzeko egin genuen. Hori zen gure helburu nagusia, badaukagu esan dudan bezala aukera gure autogobernuan sakontzeko, eta autogobernu hori tresna bezala erabiltzeko gure eskubide sozialak babesteko hemen Euskadin, eta horretarako nire ustez ez bakarrik alderdi politikoen artean, hori oso garrantzitsua da, alik eta alderdi gehien artean adostu beharko dugu testua, baina gizarte, euskal gizartearekin ere hori egin behar dugu. Horregatik hasi gara orain gure bilera erronda honekin, eta noski elkarrizketa defendatzen duzunean eta akordioak defendatzen dituzunean, erresa da zurekin ados daudenekin hitz egitea, eztabaida izatea eta akordioak lortzea, baina ezberdin pentsatzen dutenekin ere egin beharko duzu eta beraien proposamenak entzun beharko dituzu, eta hori izan da gure bilera errondaren helburu nagusia. Argi dago EAJarekin gauza askotan, bereziki arlo sozialari dagokienez ez gaudela ados, ezberdintasun politiko sakonak dauzkago, baino kasu honetan badirudi beraiek ere aurrera pauso hauek eman nahi dituztela eta gure autogobernuan sakondu nahi dutela, aukera ikusten dutela adostasunetara iristeko, eta hortan lan egingo dugu, baino ez bakarrik beraiekin, urrengo egun hauetan alderdi sozialistarekin ere bilduko gara, gaur goizean bertan Enkomu Podemeko kideekin bildu gara, argi dagolako errealitate politikoak momentu honetan ezberdinak direla, baina beraien gandik asko ikasi dezakegulako eta beraiek gure proiektua aztertu nahi zutelako, eta hori izango da gure helburua legealdi honetan, adostasun zabaletara iristea, bai alderdi ezberdinekin, baita gizarte osoarekin ere. Eta Madrilekin? Guk aldebikotasuna defendatzen dugu, eta gure ustez Madrilekin ere ados jarriko behar gara. Baina lehenengo lana, lehenengo pausoak hemen eman behar ditugu, eta hemen lortu behar dugu adostasun zabal hori gero Madrilera joateko. Hortaz, atzo bilera horren ostean, Sabin Etxeko bileraren ostean, Lander Martinezek aipatzen zuen aukera hori autogobernuan pausoak emateko, sakontzeko legegintzaldi honetan, zuen artean, alderdien artean, baina ez Madrilekin. Hasteko, lehenengo eztabaida hemen izan behar du alderdien artean, eta baita gizartearekin. Guk adibidez prozesu parte hartzaile bat proposatu dugu gizarte zibilarekin lan egiteko, eta testu hori gizartearekin lantzeko, eta gero noski Madrilera joan beharko gara, baina lehenengo pausoa, lehenengo urratsa eta lehenengo lana hemengoa da. Diozunez ezin da inondik ere inportatu Kataluniako bidea Euskadira, ez duzu Euskal Herria Bilduk legebiltzarrean aurkeztu duen proposamen hori Euskadik Kataluniako Errepublika onar dezan, horri ez diozue babesa emango, baina era berean izan zineten EAJarekin eta Euskal Herria Bildurekin Bilbon gure esku dagok deitu zuen manifestazio horretan urriaren bateko referenduma babesteko. Nola uztartzen dira realitate hain ezberdin horiek proiektu berean?
errealitate momentu politikoak ezberdinak dira, noski. Eta hori argi dago, kaleetan ikusten da, Katalunian dagoen polarizazioa ez dago hemen. Hemen badaukagu aukera benetazko eztabaida lasaia izateko. Polarizazio sakonaren momentua pasada hemen, eskerrak pasadela, eta badaukagu aukera orain, justo autogobernu ponentzia honetan, eztabaida izateko, eta eztabaida sakona eta lasaia izateko. Noski, Katalunian eskubide zibilak erasotzen ari direnean eta errepresioaren bidea erabiltzen duenean Alderdi Popularreko gobernuak, guk sendo esango dugu, ez gaudela horrekin ados, kontra gaudela, eta kaletara atera behar balin bagera hori esateko argi utziko dugu. Involuzio demokratiko horrek eraginak dituela leku guztitan, eta demokrazia defendatuko dugu, bai hemen, bai Katalunian, eta bai estatu osoan zehar. Baina bestalde, proposamen konkretu horretan, Errepublika Katalanaren errekonozimendua sartzen da, eta lehen esan dudan bezala, guri ustez egin zen kontsulta hori, kontsulta horrek argi utzi zuen Kataluniako hiritarren beharra eta nahia beraien etorkizunari buruzko erabakitzeko, baino ez da gure eredua, gure ustez ez dauka bermenaikorik deklarazio hori egiteko. Guk gure eredua argi utzi dugu, baita ponentzian ere defendatu duguna, Kanadako eredua oso nahi iruditzen zaigu, bide demokratiko eta politiko bat ematen diolako, irten bide bat ematen diolako lurralde arazo honi, eta hotxa ematen diolako bermeekin eta argi gizarteari hiritarrei. Larun bateko manifestazioan egongo da Elkarrekin Podemos? Oraindik ez dugu behin betiko erabakirik hartu, azkenaldi honetan gertakizun politikoak etengabe ematen ari direlako, eta gauzak etengabe aldatzen ari direlako, baina gure iritzia hori xebera da, 145. artikuluaren aplikazioaren kontra gaude, eta hori argi utzi dugu, baino ez gaude ados deklarazio, alde bakarreko independentzia deklarazio horrekin. Orduan ikusiko dugu zer nolako mezua botatzen den azkenean manifestaldi horretan, baina oraindik ez dugu erabaki finkorik hartu. Abenduan primarioak diguzu Elkarrekin Podemosen, idazkari nagusi kargua utziko duzu, hori dela eta Barakaldon asteburuan asamblea politikoa egin zenuten, mahai gainean proposamen berriak jartzeko, indar berritzeko. Elkarrekin Podemos lehen aldiz aurkeztu zen legebiltzarreko hauteskundetara 2016an, azkar hasi zarete indar berritzeko behar horrekin, ez da, Alba Anderea? Azkar hasi gea alderdi bezala, eta gertatu dena azkenengo urte hauetan etengabe hauteskundeak eduki ditugula. Eta ez degula denbora lasairik eduki benetazko eztabaida sakona edukitzeko gure militantziarekin, eta hori behar genuen. Alde batetik denbora behar genuelako eztabaida hori sakona izateko, eta bestalde orain badaukagulako beste erronka berri bat oso garrantzitsua dena, hauteskunde munizipalak eta foralak. Podemos azken finean eremu handitik txikira eraiki da, eta eremu txiki hori udalerriena, auzoena, garrantzitsuena da. Proiektu osoaren oinarria dalako, eta eremu txiki horretan lan ondo egiten baduzu, bestea bakarrik eraikitzen da nire ustez. Eta orain badaukagu aukera hori, denborarekin lasai pentsatzeko eta egoera momentu horren mailara egoteko, eta momentu hori aprobetxatu nahi genuen. Gainera, niretzat idazkari nagusi bezala garrantzitsua zen primarioak alde batetik eta bestetik eztabaida politiko hori banatzea. Ze gehienetan primarioen bitartean eztabaida politikoa izatezunean eztabaida hori kutsatu egiten da eta kanpaina bihurtzen da. Eta niretzat garrantzitsua zen lehenengo urrats hori ematea eta gero primarioak egitea. Nire ustez, azken larun bat honetan izan dugun eztabaida polita izan da, sakona izan da, benetan aberasgarria izan da, eta hortik bateratuago eta indartsuago atera gara. Alderdi Morea mugimendu sozialetatik jaio zen, oso
perfil ezberdinetako pertsonak daude, korronte ezberdinak daude, zuek diozue alderdi horizontala zaretela, baina agian ez da posible alako sensibilidade ideia hain ezberdin horiek proiektu berean bateratzea. Izan ere, adibidez, Eduardo Santos, Nafarroako Podemoseko buruak, esan berri du, independentzia zalek beste alderdi bat bilatu beharko dutela, elgarrekin, kasu honetan, Nafarroako Podemos ez delako beraien alderdia. Agian, batera ezinak dira horren ideia ezberdinak proiektu berean? Podemos Euskadin independentziaren alde dagoen jendea badago, eta kargu publikoak inkluso dauzkagu independentziaren alde daudenak, beste batzuk ez. Nire ustez, iritzi ezberdinak marko politiko berberaren barnean badaude eta eztabaida demokratikoa balin badago beraien artean, ona da, aberasgarria da, eta larun batean hori ikusi genuen. Gauza aman komun anitz zeuden eztabaida horretan, baina ezberdintasunak ere hori sanoa da, hori ona da, eta alderdi bezala hazi egiten zara eztabaida formala eta demokratikoa balin bada. Bestela ez, noski. Zatitu egiten da, bestela. Bestela, zatitu egiten zara. Hori zen nire azkenengo helburuetako bat. Primario hauek eta eztabaida hau benetan sanoa eta demokratikoa izatea. Hortik, naiz eta zure ideiak ez izan gehiengoak defendatzen dituena, nire ustez denok ateratzen garelako irabazle. Benetan eztabaida ona izan ez zenean. Ez duzu idazkari nagusi karguan errepikatuko, eta elkarrizketa batean irakurri dudanaren arabera iradoki duzu Espainiar Kongresuko legegintzaldia ere agortzen denean ez duzula errepikatuko Kongresuko aulki horretan berriz eseritzeko. Iruditzen zait, ez dakit, desengainua hartu duzula politikagintza aktiboarekin? Nik askotan esan dut, nire papera koiuntura da zela, ez? Ni ez naiz politika profesional bat, eta ez dut hori nahi. Politikan arituko naiz, noski, militantea zarenean, bizitza osoa ematezu politikan aritzen leku batetik edo bestetik, eta Podemos Euskadin jarraituko dut lanean, baina beste leku batetik. Ez zait gustatzen politika nire lanbidea bihurtzea, nik nire lanbidea daukat, ni psikologa naiz, eta hori izaten jarraitu nahi dut. Bueno, momentu batean, beharrezkoa izan zen aurrera pauso bat ematea, eta politikan maila honetan aritzea, baina nire burua etorkizunean ikusten dudanean, ez dut politikari bezala ikusten. Politikan bai, noski, baina beste leku batetik. Zure ogibidera bueltatzeko gogoz. Bai, noski. Baina gainera hori beti defendatu dut. Nire ustez, urteak emate dituzunean politikan hori profesionalki, komplikatu egiten da azken finean benetan politika besteen beharretan pentsatzen egitea, zure beharretan baino. Eta hori ez zait gustatzen eta ez dut hori nahi. Nahual, sofagorriko galderak bukatu dira, baina maian zain ditugu solaskideak, Iban Santamaria honintzen beita, Iñaki Galdós berehala izango duzue Nahual bari galderak egiteko aukera, iragarkien ostean izango da berehala gatoz. Nagua Alba, Elkarrekin Podemoseko idazkari nagusia ahozago gehiagoren galderei erantzuten, Iban Santamaria, zu hasiko zara ez da? Bai. Ba, nahi duzunean? Bai, Unidos Podemos da Espainiako Kongresuan ehunta berrogeita bosgarren artikularen aurka dagoen talderik handiena ordezkaritzan. Planteatu du taldeak konstituzionalera jotzea elegitea jarri erabaki horren aurka, eta ez badu egin edo ez badu egingo, zer horrelako konfiantza maila aitortzen dio auzitegi konstituzionalera azken finean lehen aipatu duzun eztabaida politiko juridiko horretan arbitro bihurtu delako. Komplikatua da epaiekin gertatzen ari dena eta epaitegiekin gertatzen ari dena estatu mailan. Politika judizializatzen hasi direla esan dudan bezala, baina bestalde auzitegiak ere politizatzen hasi dira eta askotan ikusi ditu adibideak. Nire ustez, ahalik eta bide gehienak esploratu behar ditugu horren aurka egiteko. Alderdi Popularrak harturiko erabakia, Alderdi Sozialista eta Ciudadanosekin batera, oso ondorio larriak izan dezakelako estatu maila osoan eta beste komunitateetan ere. Eztabaida eukidegu,
baina azken finean askotan jo dugu konstituzionalera hainbat adibidez hainbat alderdi popularrak aurrera eraman dituen hainbat legeekin errekurtsoak aurkeztu ditugu eta ez du ondorio handirik bide hori hartzen duzunean nahiko frustrantea da batzuetan. Hala ere, nire ustez, alik eta bide gehienak esperatu behar ditugu. Onintza. Bai, gabon nagoa. Lehen aipatu duzu, urriaren bateko referendumean ez dutela berbe nahikorik ikusi, ba, gero independentziaren aldarrikapena babestu alizateko edo. Ez dakit, benetan Podemosetik ikusten duzuen Estatu Espainolean bermeekin, bueno, zuentzat berme argiak izango ziren horiekin, erreferendum ariketa bat egiteko aukerarik ikusita, ba, erreferenduma egiten saiatu direnean Katalunian aktibatu den guztia, ezta? Judizializazioa egonda, estatuaren jarrera ikusi dugun zein izan den, benetan ikusten duzu epe laburrean bermeekin egiteko moduko erreferendum bat posiblea dela? Alderdi Popularra gobernuan egonda, ez oso zaila ikusten dugu, imposiblea. Esango nuke, baina noski guk estatu mailako alderdi bat gara eta gure borondatea eta gure helburua gobernu hori aldatzea da eta bestelako gobernu bat izatea. Oso gobernu arduragabea dugulako, kalte egiten diolako ez bakarrik Kataluniako Euskadiko hiritarrei baizik eta estatu osoko hiritarrei eta hori aldatu nahi dugu. Guk argi daukagu arazo hau politikoa dela eta demokrazian arazo politikoak demokratikoki konpondu behar direla, badaudela ereduak beste leku batzuetan, adibidez, bueno, Eskozian edo Kanadan ikusi ditu jada ereduak, hori egin daiteke eta hori defendatuko dugu, baina noski Alderdi Popularreko gobernuarekin oso zaila da hori. Hala ere, nire ustez urriaren batean oso argi geratu zen Kataluniako gehiengoaren borondatea erabaki hori hartzearen. Bai, gabon, nagoa. Nik, esan duzu, iragarri zu ez duzula jarraituko idazkari, nagusi izatanik, galdera bat egin egin zuke, gogoeta bat egin batera, ibilbide, zure ibilbide honi buruz, ez? Nik goratzen dut, lehendakaria azkenengo adiz aukeratu zutenean osoko bilkuran, Euskal Erkidegoko komunidade politiko osoa zegoela, denak zeuden, Andoni Ortuzar ez da legebiltzarkidea, baina zegoen Eusko Alderdi Jeltzaleak politiko hori daukalako, Arnaldo Otegi ez dago legebiltzarrean, baina bueno, ez diotelako, epaiteiek ez diotelako utzi, eta Nagu Alba, eta Idazkai Nagusi eta Eduardo Maura, zure bigarrena, Madrien zeudeten, da gogoratzen dut oso ondo orduan, Madrien zegoen ez da interesgarriena zen, interesgarri hura egun hartan zen, Rita Barberaren inguruan minutu bat gorde, ez gorde, bueno, anedota bada, ez? Kontua da, zuek erabaki zenutela, ez zu eta ez Eduardo legebiltzarkide ez izatea. Erabaki zenuten, legebiltzarkide ez izatea, eta nik, bueno, Lander Martínez eta Pili Zabala gutxietxik gabe iruditzen zait, bueno, ba, zuek zaretela, orain arte bintzat, eta nire ustez baita ere, onartzen duen nire ustez baizu, eta bai Eduardo Madura zarete Podemosek daukain jenderik onena. Aparte, Idazkai Nagusia eta bigarrena izateaz gain, ez? Gero Podemos ebaitare estatuan zehar erkidego guztietan, okerrez banago, garai hartan mintzat, garai honetan, boraina aldaketaren bat egon da, bere Idazkai Nagusi guztiak legebiltzar autonomikoetan egon dira, bueno, asko bintza bainik ezagutzen dituen, Madri, Andaluzia, Nafarroa orain aldatuen arte, Katalunia, Galizia, importanteak, nik ikusten ditu denean, betik han egon dira Idazkai Nagusiak erkidego horretan ba, lehen lerroan, ez? Nik ez da ize puntuta daño zuek horrelako balorazio autokritiko bat egin duzuen zeneri bai jende askok zuen inguruko, zuen boto emaile askok esan didate ba, hankasartze izan zela bai zu eta bai Eduardo edo gutxinez bietako bat legebiltzarkidean ez egotea. Horrek jende asko umezurtz utzi duela. Beraz, orain ja bukatzera zoazenean zure agintaldi hau, edo Idazkai Nagusitza hau utzera zoazenean, jakinei nuke ea uste duzun, berretxe egiten duzun hartu zenuten erabakia, edo uste duzun hobeto zeundetela zu eta Eduardo, edo gutxinez bietako bat legebiltzarkidean. Ikusita, ni behintzat utxune bat sentitzen dudala. Nire ustez, konpromezu bat hartzen dezunean, eta bereziki hauteskunde batzuetan hartzen dezunean konpromezu hori hiritarrekin, botua ematen dutenean, hiritarrek zu erakunde batean beraien errepresentantea izateko, hori bete egin behar duzu. Eta ni
lehenengo diputatua nintzen, eta hauteskunde orokorretara aurkeztu nintzen, eta gainera hauteskunde horiek irabazi genituen hemen Euskadin, eta nire bete beharra hor egotea da, Gipuzkoako hiritarrek hori eskatu didatelako. Eta gero, idazkari orokorra izatera aurkeztu nintzen eta aukeratua izan nintzen, baina ordena alderantzizkoa izan zen. Eta nik konpromezu hori neukan, eta ezin nuen Gipuzkoako hiritarrak bertan bera utzi, konpromezu hori hautsi eta beste erakunde batera jun, beraiek nire hautagaia botatu zutelako, eta ez zait ondo iruditzen konpromezu hori apurtzea botua eman eta gero. Hala ere, nik bi hiru egun astean pasatzen ditut Madrilen, eta beste denbora guztia hemen pasatzen dut, parlamentuan gertatzen den guztia jarraitzen dut, eta gure talde parlamentarioarekin kontaktuan nago etengabe. Beraz, zaila da, pertsonalki komplikatua da hainbesteko lan aukitzea eta leku bietan aldi berean egotea, baina nire ustez Edu Maura eta biok lan hori egin dugu eta ondo egin dugu. Gure kideak ez dira umezurtz geratu hemen Euskadin. Nagua Alba, Elkarrekin Podemoseko idazkari nagusia, mila esker, ahoz aho gehiago izateagatik, eta zorte on zure ibilbide berrian. Eskerrik asko.